Ideka siglak zen nahi dabe esan. I don't know. Galleta sartiat Gaiztua. batzutan. Bueno, bai, hori da. Bera. Ez. Adibidez, jutenien batzutan abioi pribauetan. Eta zara animetan, Bai, batzutan, Mira, pare bat. Trumpen Unibertsitate Berdinean. Errezatzen estatu batzuetan 5 urte. Zagatzu, eta? Bueno, segun ze. Gero par. Bat. Por kontraseña. Kaixo danoi eta ongi etorri Galdegaztera. Gaurkoan Bergarako Mariaren Lagundiko ikasliak ditugu gurekin eta nirekin platuen dauz. Ni Sara naiz, ni bebai Sara. Dani Aner. Eta, bueno, kontrolgelakoei bebai kaixo. Eta gurekin gonbidatu moduen gaurkoan Irene Murua saskibaloi jokalaritza. Kaixo, Irene? Kaixo. Zer moduz? Ondo, eta zuek? Ondo, hemen txen, Galdegazten, beti ondo ezta. Gaur saskibaloia kiko gai nagusi, zeure ibilbidea batez be, eta zeu gehitxu hau zeuketako, itorrek indako bideotxu hau, ikusiko. Kaixo lagunok, zer moduz? Luzaketak eginda? Oraindik ez nora begira zaudete. Altxe ipurdia eta ziberoketak egiten gaurko gonbidatu aurkezten dizuedan bitartean. Mesedez, ez zaitezten agiak izan. Ia ba, 2002an jaiotako kirolari arrasatearra izango dugu gaur gonbidatu. Irene Murua. Saskibaloian jokatzen du eta ez da familiako kirolari bakarra. Izan ere, Ander Murua pilotaria Ireneren anaia da. Biak izaten dute pilota eskuartean, baina batak besteak baino handiagoa. Matematika ikasketak ditu eginda Detroiten ikasi zuen eta adi Trumpek ikasi zuen unibertsitate berean ikasitakoa da eta dio. New Yorken egon zen urtebetez bizitzen eta gaur egun Donostian bizi da. Iba eta basket taldean jokatzen du eta saskibaloi entrenamendu eta partiduekin batera business analytics masterra egiten ere badiardu. Argi gero, gonbidatuarekin gero. Eta jakin badakigu berezitasun eta anekdota asko ere badituela. Lasa Irene denak ez ditut eta kontatuko, batzuk sekretupean gordeko ditut. Adibidez, horrela, suabe azteko, galletari gabe ezin daiteke bizi. Argazki guztietan modu berean agertzen da belauniko eta eguzkiarekin kontu handia izan behar izaten du. Oso erraz erretzen da eta lasai gure platoko fokoek ez dute eta erretzen. Bere gorputzaren kolore gustukoena morea dela ere jakin dugu. Eta kuadrillakoak une garrantzitsuenetan ere alboan izaten dituela. Pentsa, Maritxu Kajoi egunaren biharamunean egin zuen debuta Iba eta basket taldearekin eta propio Irenerentzako prestatutako eskapulario eta guzti joan ziren. Bixamona gainetik kendu gabe. Hori bai, lagun kuadrilla ona. Eta azken gauza pare bat, kuskusatzen onena da, beraz kontuz platoko lagunok begi zorrotza du eta izarak aurkitzen onena ere bada ziztu bizian jartzen ditu armairu guztiak hankasgora. Lasa Irene, ez dut jarraituko korritu egin zarela ikusi dut eta airean utziko dut azken sekretua. Besterik ez lagunok, zuena da hitza, Irene Murua, ongi etorri Galdegaztera. Irene? Politxa. Gustagatzu? Bai, asko dana, superrondo, egisa dana, eta oso politxa ikusteko. Aitorrek itxitxun bideo honek, batzutan agarra joteko izeten die, ezta? Ez da sartu larri, Bai, anekdota pare bat edo kontau ditu hortik, atzetik, eta bai, oso politxa asko gustau jat. Zuei, gustagatzu saskibaloia? Bai. Aner zuri bai, ezta? Bai. Eta gubixok egon ginen. Darak egon gazizten. Bai. Ni oso traketxanaz. Futbolien, saskibaloien, kiroletan orokorrien. Bueno, esan dou, Donostin zabitzela oin, desa emakumezkoen ligan, ze moduz ikasturte honetan? Ondo, hori iraian azenitzen ideka Eusko Tren taldian, eta pozik ja etxian egoteko 5 urte eta gero, kanpoan egona zela estatu batuetan, eta gustora etxetik gertu, baina etxian guztiz egon barik, eta oso ondo taldekidekin, entrenatzaileekin, eta pozik, ondo hasi ginen oin pixkat ratxatxar baten gaz, baina orokorrian pozik. Zuek fansari, partioren bat ikustera edo? Ni bai. Aner barik. Bai, batezara animetan. Bai, batzutan. Pare batzuk ez? Bai, batzuk. Hemendik aurrera gehiago, Bai. Bai. Gube jun beharko gai igual, Hori da. Eta batzuk erregalo. Aprobetxau, elkarrezketia hasta segi, eta ja, pasabitze eskatzen. Bota ba, a ber. Ideka siglak zen nahi dabe esan. Galdera ona, ze niri galdetu intzuzten galdera berdina temporada hasieran, hola kontrabista baten, ze usten hauen zala, eta zan hauen, Kirola, total, dala patrozinatzaile bat, eta da enpresan izena. Osa, ez da Kirola Donostia, ez
Pentsatzen ginen zala, I don't know. Hori bebai, ona da, gure taldian daz, bat pertsona kanpotarrak, inglesa hitz egiten dabe, eta eurentzat idazten da binean, IDK da, I don't know, orduan, eurei begrazia itxasotzen izenak. Gaur egun badau, ez? Izenen, taldien izenak mantendu barik, patrozinioen izena aurretik jartzen dela, ez? Galleta sartia, no seke, eta zuten duzu, baina... Holan deitzu bida? Edo, takit. Egia da, nik IDK beti zagutu hotela IDK moduan, orduan, taldian izena berez da IBA eta basket. Baina gure kasuan da IDK Euskotren, bixak patrozinatzaien izenak. Irene, gaur egun IDK-an, baina ibilbide luzie eukidozu, eta arrasaten, etxien, hasitza, zeure lehenengo urratzak kantxa barruan? Hazen itzen Eskoriatzan urtebete. Aupa, Eskoriatza. Talo bero bat. Ni hazen itzen nian saskibaloia arrasaten ezagun emakumezkoen saskibaloi talderik. Orduan, gonitzen urtebete Eskoriatzan, eta gero ja lagunekin sortu ginen hemen arrasateko nesken lehengo taldia. Eta hortik aurrera ja gonitzen ointxen urte pila bat, gero nire azkenek urtietan egonitzen ointxe arazki konbenioan, orduan bai egoten itzen arrasaten eta Gasteiz artean, eta gero ja kanpora estatu batuetara junitzen. Badau, neurri bereziren bat saskibaloian jokatzeko, altua izen bia bai ero bai? Altua izatiak laguntzen dau, seguro, bat ez be igual nire posizioan jokatzeko, hor bai izan bizarela altua, postia nahi bozu izan, baina adibidez gure basiak ez da neurtuko, 30 baino gutxia neurtzen da, orduan besta oso altia ezare izan bihar. Hanbe, bakigu matematika arixa zarela, eta horrepe lagunduko da, bez? Jakitxia nundi bota, ze veloziadetan, ze... Ez dakit, Zer ikusten zuen zuek? Matematiketan hona zaria? Oso txarra. Klase batzuk igual hon etorriko jaun. Gure zuenian. Ez dakit txolakoak aztertzen dien, bai? Matematika ez dakit hainbeste, baina egia da oin datuak eta inteligentzia artifiziala eta daiela sartzen kirolarluan, eta saskibaloian bebai ikusteko ze pertsonak edo ze pertsona taldek funtzionatzen daben hobeto, olako gauzako inbadabiz sartzen. Saskibaloian, orduan, oin Donostin zabitz, aurretik zeure ibilbidia be azaldu dozu, aitzin arixa arrasaten beraz, eta, kuadriako eta lagunak be ointxen ibilitxakoak, ez da? Bai, nik uste kuadriako lau bat edo ibili dela ointxen, hemen dau bat, izarra bera urte bat edo pare bat urte gonzan saskibaloian, eta gero bai alaitz mugika izeapeian izorrek denbora gehiago egon zien saskibaloian nerekin. Hainbat aldetan egon zara, eta pixkate, lagunak gertutasun horrek lagunketan dago hobeto jokatzen, ero ez ezin bestian. Bai, nik uste dut garrantzitsua dela, eta nire kasuan hasi nintzen, ez pentsetan profesionala izango nintzenik, baizik eta lagunekin ondo pasetako, orduan horrek laguntzen dau, eta bai, nik uste dut taldeaneko betu funtzionetan dauela gure artean lagunak edo behintzat rollo on bat baldin badago orokorrian. Lagunak aipatu dugu, eta lagunak, zure debutia moduan, talde berrixan, ez da behutzik egin, eta bideotxo bat bieldu dabe zeuretako. Euskal Herriko lehendakarixa baino okupau hau gazenez. Eta danok ez garen ez arrasaten bizi. Zu ez da Nova Erketik bueltau, eta Donostira zuzenian. Enmuten dau kuadria osua zure partioak ikusteko bakarri juntetan dela. Ta normal, Seibaetako nena, zuzare. Kutsiputiano guateren ginen azken bidei ekartia guro gogora. 2019ko ikasbidaia Portugalera. Konta zelan izotzen kaka eta botaka egun igualien. Eta, klaro, kakabusa osatu zara gero. Edo ze hotel marabillosotan gingo zen. Gora kutsiputiz, eta opa galde gazte, gero arte... Ze politxa. Zelako lagunonak, anekdota politxa kontetan, ez da? Bai, egia da kriston suertea daukotela, 5 urte hori egonaz kanpoan, baina buelta unaz, eta emuten dago hemen egonazela denbora guztian, eta hori tortzen di partidu askotara, maritxuak eta gero urrengo gunean etorri zien sorpresa, pankarta eta guzti, eta hori, egia esan kriston suertea daukot. Eta zer gertau zen egun horretan botak atakak intzotzuela batera? Hori izan zen, Portugalen ikasbidaian, montau ginen barku baten edo eta inzuztien,
kaio batek botaka, eta gero, uste dut, 2 aldiz txoriek kaka, egun berdinean. Eta bat izan zen kaka, osea, zerutik, eta beste bat izan zen, nik apoia nauela eskua txori kaka baten. Osea, izan zen kompleto. Bai, Bai. Bueno, anekdota horreik hemen pasauta, bueno, Portugalen, baina kanpoen egon zara 5 urte, ze moduzko esperientzia bizi izan duzu estatu batuetan? Bueno, esperientzia interesgarria, osea, ona orokorrian, egon hiru estatu desberdinetan, hasi nintzen Luisianan, urte bete bakarrik egon nintzen, gero 3 urte Detroiten, hor gradua nintzen, eta gero ja masterra Nueva Yorken, eta nik uste juna zela hobetzen toki hauetara poliki-poliki, eta gustora egonaz, orokorrian junitzen gure naholako karrera ikasi eta ikasketak aurrera eramatia eta bitartian saskibaloia jokatzen jarraitzia. Eta, bueno, pozik nahu indako ibilbideaz, baina oin etxean nik uste dut hobeto. Eta, bueltatzea guztoko jatzo, no? Estatu batuetara. Ez dakit, oin nahiago dut igual bidaiatzen beste toki batera jutia ja demorazko egonaz hor 5 urte eta oin momentuz nahikoa. Ikusten duzu argisa azten arien hemen joten, izar sartzen da. Txalo, bero bat. Vale, bueno, lehen izan duztienik, saskibarrian jolazten nagoela, baina nigoten nintzen, bakilua berotzen. Bueno, matematiko nien dikida, bizar. Kuadriako bat urten bizan hona, eta ez naz ni izan, desde luego. Bueno, equipo, nik ekartzen dut beti jolaz bat, bai? Orduan gaur jolazteko dugu, lehen aspaldi, txesan programa telebizioan, Irenek inglesez ondo daki, baina password deitzen zana. Orduan horretara jolazteko dugu, bai? Vale. Belokiketan ikingo dugu... Password, contraseña. Contraseña, gure esan, hitzkako. Vale. Orduen, jolaztuko, belokiketan ikingo dugu adibidetxo bat, zuek ikusi daizuen zelan jolazten dan. Normalian jokoetan txarrena, bera izan den da, orduen, belokiketan bat, hori da. Vale, orduan izango da jokua, ni jolaztuko zuen bikoteko, bai? Sara eta Irene, Sara bat eta Irene bikote izango dire, eta zuek bisok, bai? Orduan, inberko duguna da, nik erakutziko dutzuet hitz bat, ez daukona zirikusirik derrigorez saskibaloiakin, bai? Ez da tematiko izan bier, batzutan bai? Kasu honetan, imagino, lehenengo Sarak ikusiko dau, eta fan biharko zari hitz bat, pista bat ematen, eta Irenek beste hitz bat esan biharko dau. Hitza asmatu arte. Orduan, abertzina lortzen dauen, hitz gutxi hauekin, bai, hitz hori asmatzia. Vale, hasiko gare jolazten adibidez Iman horretani? Vale, Abril. Zerra, hor basagoen hori, Hori da. Vale. Venga. TikTok. Tren. Hori da? Ez que... Ona naz, Pero que karazitxo badauko, hasieran urte zaben trena, zala trena garraioa. Bai, ez... Osea, tipo... Kontzeptu hori TikTokena eta tren hori nahen ulertzen. Vale, orduan, zuek hasiko zari, bai? Adibidea ulertu da, ez? Ados, Irene zukitxi begixak, nik erakutziko za Sarai, bale? Bai? Bai. Ados, ba, hasi. Luziak. Zakitze. Luziak, altua, ez dakit. Oinak. Behatzak. Hotza. Hotza, oinak, altua. Sartu hitz. Mendia. Zakit. Zapatillak. Ondo? Zapatillak, altua, hotza. Tik-tak, tik-tak. Hankak. Algodoi. Bai. Vale. Está recha, Está recha. Vale. Urrengoa. Nik ikustu. Vale. Ikusi eta Sara itxi begixak. Bai? Bai. Ba. Vale, Aldegaste. Aldegaste. Ona da, Ona da. Bergaren ez dao. Hori, hitz bat bada, oso ondo. Osa, así me he quedado. Plato. Plato. Konfundirin indozuen ikustu dut galdegazte hitzak irakurtxo bat, Oso risa. Konfundirin indozuen, esan. Paiasua. Hori da. Joder. Oso ondo. Zirkua jarri da. Bai. Gure zirkoa pasako zan, ez? Circo de K-pop eta de miedo. Vale. Zango da ikusten, igual urrengo konbidatu alde izan galdegazteko egual zirko konor bai. Bale, beste bat. Oin, Irene zuri irakutziko zut, Sara itxibegixak. Bai? Hala, hasi. Karaoke? Mikrofonoa. Vale, ba. Bai? Bai. Sufrimento Kirola. ortegia. Saskibaloia.
Ura. Jokalarixa. Erropa. Kirola, ura, erropa. Opa. Tik-tak, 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 tik-tak. Klub bat. Ez da dit. Usaina. Ah, izarrixa. Oso ondo! Horrengo da txibateo, Ez. Azkenengo. Ez da trampa, Zuk itxiko zu begia, zuk? Venga, Zuk itxiko Irene zuk zara, itxi. Irene, ja. Zeiek itxiko dau. Venga. Zara itxizuk zuziro. Wow. A ver. Badakizu zer da. Erresa da. Vale. A ver. Bai. A ver. Vale. Hau. Maiua? Bai. Ah, Bueno, ez da txarra. Bai, ona da. Nik Bai, pentsatu, bai. Zarata? Ez. Gaiztua. Batzutan. Bueno, bai, hori da. Bera. Ez. Maiua, Kosari zare. maiua eta gaiztua. Vale. A ver, Gaiztua Kartera. batzutan. Artxela, ostra. Josu, nora zabitzen bate. Nik ez duten hauen kiroletakoa, bai, aldala izan. Kiroletakoa, izeleke kiroletakoa edo? Arbitrua? Bai, Bai, epailea. bueno, epailea, hori da. Eske paia nik ez Zuri azkabusteta gatzu maiua, Juez, Venga, ba. Vale. Oitzu, Venga, ba. Ez. Vale, ba. bai? Bai. Oso ondo? Zata, Ya zabatu está. egixak. Bues arena. Akizu zen hori. Bus, Bai, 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 ulertuta bai. zieran. Ai, eske... Tipo muñekua. Ah, se te sabe maskotia, ¿no? Jolastu. Maskotia. Pues arena jolastu. Pues arena jolastu. Partido. A ver, No. Egurra. No, ondo. nik hau ez dakit. Bai, badakitzu. Tokixa. Egurra. Tokixa. Tokixa. Gazteiz. Saskibaloia jolasten da legu. Passworda hitza, ez da esaldia, Izake pasa, peretazko lehiaketa uste duzu, eliminautu. Vale, equipo. Bueno, Irene, igual, kontetan batzu honei, saskibalan ibili dela, a ber, zelan heldu zinen zu, zazen lekura, igual, zelan harraposotzuen, zelan ez daki guzteko jatzen zuen, bai. Irene dagoen lekura entzia, baina interesati, esan leike. Bota hor galdera. Hori da. Takero firmetako bai. Bai. Eta, gomendio bat. Ez apuntau password, lehiaketa. Hori da. Txalo bat izan, zerrik asko. Nik galdera daukat. Estatu batuetanan az jaten da puskat gaizki hamburguesak dola eta zukan, ze jate zinun? Sano, ez? Bueno, a ver, saiatzen nintzen, egia da, lehenengo aldiz junitzenean Luisianan, kilo batzuk, irabazi nitxula, baina gero konturatu nintzenean ja zaintzen berriro, eta egia da guk zaukogula suertia, zaukogun bufet bat residentzian bertan orduan, hor bazaukogun aukera desberdinak, baina, aukera txarrak bebai hor zazen orduan, izan, pixkazan gu kontrolatzia gure burua. Eta txutxia jate zinun eta hola? Txutxiak... Jan fama hundixa da. Bai, egia da igual txutxiak baino gehiago, fritura asko, patatak, hamburguesak, olako gauza, pizzak, olako gauzak beti zazen hor aukerak. Eta Trumpen Unibertsitate berdinean. Bai, egon Zelako sorte hona. Edo ez. Egia da nik uste dut unibertsitatea ezauela oso harro bere horretaz, hori da, orduan asko esan entzuten edo ezauen inun bere argazkirik edo. Oso profesionalizaba, hango saskibaloia, hango kantxak, hango... Ez dakit, hemen guaz alderatuz? Bai, egia da ez dotzila deitzen saskibaloi profesionala da, universitarioa, eta, nire harritzen zuzten, hane egon nitzenean, nire hango taldekideak gure zauela ona etorri saskibaloi profesionala jokatzera, eta nire ustez hangua profesionala izan ezarren, da profesionalaua, bai, instalakuntzak, erropa, ez dakit, adibidez, jutenien batzutan abioi pribauetan, azkenek urtean batez beti partiduetara, orduan, gero tortzare hona eta partekatu jozu aldagelak, eskubaloikoekin, bestiekin, osea... Eta zemu eusko girua zeuanan, Ameriketan, kantxetan, eta zure taldekideekin ta?
Giro ona, politxa desberdina esango neuke. Egia da dela, pelikuletan ikusten da horren nahiko antzekoa hori, cheerleaders, banda, unibertsitateko jende dana juten da, badago ohitura hori juteko, ikustera futbol amerikanoa edo gure partiduak, mutilenak, así que ambiente politxa izaten zen. Eta taldekidiekin, zer moduz? Ondo, hori gonaz hiru toki desberdinetan, orduan esperientzia desberdinak izan die bai, lehenengo urtean nintzen, ni internazional bakarra, orduan hor notetan zan desberdintasuna beste danak Amerikarrak eta gero ni, igual esan hain erraxa izan, baina gero gonitzen Detroiten Gasteiztar batekin, Bartzelonako batekin, Kanariar batekin, orduan horrek laguntzen dau, eta hirugarren urtean beha zauen pixkat mix, eta igual onena izan da hirugarren toki hori, barkatu. Eta inglesez ondo moldatzen zinean hasieratik edo ja... Hobetu indoz igual. Tipo denborakin. Hobetu dut, baina ni junitzen pentsetan ondo nakixela inglesa, nahiko ziur parte horretatik, eta gero heldu nitzen ara eta konturatu nitzen ezetz. Oso desberdina da guk ikasten duguna, eta gero eurekan zelan hitz egiten da bien. Orduan, kostau jaten hasieran. Goguen dago zuan egon zitzenian, bideotxo bat bieldu zabela, itzar bedia akuegabalako galderazten, hemen ontxeko jokadarixa, zeureko adreakoa, berabe ez da hartu zeuria eta berape bieldu dauk bideotxo bat zeuretako. Apa, ugare izartan aia, Irene ontxeko betiko taldekidia, eta nahi dugu esan, Irenei botaldotzan piropori politxena edo benetakoena dela, ezautzen dugun pertsonarik langilena dela, eta oin da biela erakuste beti jarri dauen esfortzua, sakrifizioa eta lana, eta talentua, klaro, bere frutuak ematen da bitzela, eta hori, eta gu gudortzuguin galdera bat, oin arte Liga Femina batian kontatziazuk eukidozun partidorik guztokoena edo gehien markadotzun partidua kontatzia. Hori. Muxu bat, agur. Ze lagun honak eta ze korrektak dien, Bai. Daukie, kriston aukeria horre, agarra joteko eta ez eta... Ia, eta galdera. Ze hona dien. Bai. Galdera antzuten ikuste dut izan dela Perfumerias Avenidasen aurka jokatu dugun, aurten irabazi ginen partidua. Uste dut izan dela idekan lehengo aldiz irabazi dauen aldia euren kantxan, eta azkenean da talde historiko bat beti gondala hor ligan, eta guk irabaztia, eta justo nik bebai nahiko ondo jokatu nagoen parti hortan, orduan izan zen pixkat kompleto, eta hori da nik uste dut politxena edo. Kontrol gelatik pareoa galdera baduk izuretako. Batetik, nik esango txo, bale? Batetik, Donostin biziarren, taperbila gurasuenera etorten zaren edo ez? Ze moduz jaten dozun? Eta zukaldien zeu aritzen zaren edo ez? Eta bestetik ea superstizioik badukotzun. Partiduen aurretik, ostian... Lehena, etortzen az, aztian birritxan edo beti etortzen az arrazatera aldotenian, eta eramaten ditut tuperpare bat etxera, eta geroan nahiko simple zukaldatzen dut. Nik zukaldatzen dut, horri biltzen az, baina mikrondazian, igual arroza, gero plantxan zerbait, baina holan azkartxo. Eta gero superstizioak, holan bereziki ez, baina bainaz, maniatika, igual, partidon bat itxen bot, barruko erropa batekin, gero hori jantzi biot berriro, holako gauzak edo, nire taldekidea adibidez guztia jaki asko zapatak latzia, batzuk behin beste batzuk beste bat, baina ni beti berdinekin igual pentsetan dut aldatzen bot zerbait pasau jatela holako gauzak bai. Ta, hankako zeta jaukazua? Besta berrogeta bi edo nik uste dut. Zaket ikusi dozun olako adibiden bat, batean bat errezetan partio aurretik, ez dakit zerritzen, olako anekdotan batero ikusitakoa, bizitakoa edo? Errezatzen, estatu batzuetan 5 urte, errezatzen ginen partioa baino lehen hau, birritxan igual, danok batera, eta anekdota moduan, esan neike, behin entrenatzaia zauela pixka eta zerre edo, eta bazkaldu baino lehen hau bebai errezatu itxen ginen danak batera, eta normalian esaten zotzien errezatzeko hango batei. Eta behin azerre zauen gurekin ez dakiz eta esan zuten, Irene, errezatu tani. Gainera inglez ez tani, eskerrik asko
janari xagatik, mesedez, olakoren bat, akorretan azukin hauela. Bai. Eta zeitxo zu presioaren aurrian. Ba, presioen aurrian? Bai. Ba, zaiatu igual konzentretan ariketa gehien inbioten gauzetan, ba, rebotia hartzen edo gauza teknikuetan, holan ez daukot denbora pentsatako beste gauzetan, más o menos, eta kit esplikabona zen. Bai. Eta oini dekan, ondo zabizela, azkeneko partioetan ondo zabizela eta, zu guztua zu titularra aldozula amaitxu urtia izaten. Aurten ez dut uste, egia esan. Bueno, pozik nago hori, nabiela poliki gero ez da minutu gehiago jokatzen, baina justo intxe bertan bebai ekarri dugu pertsona berri bat kanpotik, 35 urte, esperientzia ligan pila bat, orduan titularra zai ikusten dut momentuz. Urte batzutan? Bueno, bai, segatik ez. Hori da, hori lortu bida, ezta? Hori da, markautako zeure helburua, bakutzu beste helburu gehiago. Bueno, hori ez da helburu bat nire ustez, ze azkenean igual alnaz ez urten titular eta gero denbora asko jokatu, ondo jokatu edo alrebez, eta helbururen bat, esango neuke oin igual nabiela pixkat posizioz aldatzen, lehen jokatzen hauen poste gehiago hain alero dabize zaiatzen jartzen, orduan ba pixkat ikastia aleroz jokatzen, esango nago. Aner fango da animetan eta hori da, horrengo nabisa. Gure bozue, bukatzeko, jokutxo bat ingau. Inbitazaria? Bai. Zein botako hau? Irukoa. Bota, zu. Honi botakot. Zientzia. Fácil. ¿Está? Bueno, según ze. Samurra. A ver, zientzia. Vale, ingo. Zue bixok kontra. Vale? Vale. Eta nik, epaile. Vale. Vale? Epaile kantxakoa eta epaile... Samur. Zientzia esan dugu. Botoi eman mijau. Unai? Botoi eman. Bai, botoi eman. Eta asmatzen bozue, punto. Ez pozera asmatzen, rebotia. Eta gero irukoa. Zein elementu aurkitu zuten Eluiar anaiek Bergara? Urrea mesua. Ondo! Azkarre giniza. Bat eta utz. Zer gertatzen da urarekin 0 gradutan? Iso estu txala. Oso ondo, bana. Horre gonda. Gero par. Bat. Izenatu eguzki sistemako 3 planeta. Ui. Guria. Zuk esan, egizta. Jupiter, Saturno, Urano. Oso ondo. Bat eta bi. Sara, berbi. Txistakua, Badoia. Zenbat bihotz ditu olagarro batek? Ostra, hori jabetzea. Oso ondo. Ostra, empate. Ez? Empate. Bina. Vale, bina. Azkenengo galderia. Irabazten dau, asmatzen daunak, vale? Zein da gorputzeko ezurrik txikiena? Ez dakit. Ez da no creímos. Zoran, esan. Esan no maskloideo. Ba, ez. Rebotia. Nungua, esan gorputza. Gina. Ez. Gorputzeko ataloan. Ez como tu rekua. Nik eta Orkatilla. Ez. Bietza. Ez. Belarrixan. Oso ondo, belarriko estribua. Beraz? Joe. Galdu duzu danok. Empate nitxiko, vale? Empate. Bueno, eskerrik asko. Zuek bergaratik etortiarren, Irene, zeuri eskerrak hemen geurekin egotiarren, baitxa kontrolien hor fin saioa jarraitzen egon sarien hoi, eta gainontzeko hoi, urrengo saio arte. Eskerrik asko.